Abiadura handiko trenaren aldeko aposto sendoa egin dute gaur lehendakaritzan Euskadik eta Akitaniak. Zehatzen zan da premiaz eskatu diote bai Frantzia eta bai Espainiako gobernuei atzerapenik gabe ekin diezaietala mugaren alde bietan lanei, bai abiadura handiko tren hori abian jartzeko eta bestalde biziagotu egin ditzatela lan erritmoa. Iñigo Urkullu lehendakariak azaldu du hain zuzen ere Rajoyren gobernuari, Espainiako gobernuari helarazi diotela Euskadi eta Akitaniaren arteko mezu hau. Lehen harremana izan da hau, Euskadi eta Akitaniaren arteko lehen harremana Iñigo Urkullu lehendakari izendatu zutenetik, Urkullu eta Alain Rousseten lehendabiziko harremana. Ondoren bildu da hemen lehendakaritzan Akitania eta Euskadi Euro eskualdearen batzar nagusi hori eta esandakoa. Bi agintariek azpimarratu dute unea dela, abiadura handiko trena ezinbesteko azpiegitura dela eta horrela ozen aldarrikatu behar dela bai Madrilen, Parisen eta Europa osoan ere. Gure ustez lehentasunetariko bat izan beharko litzateke Bordele eta Euskadiren artean izan beharreko lotura. Eta beraz horretan bide lagun izan daiteke Espainiako gobernua ere Frantziako gobernuaren aurrean, eta nik uste dut gaurkoa zentzu horretan urrats bat dela bai bertoko abiadura handiko trenarentzako, baina baita frantziar eta espainiar estatuen lotura jarri egin ahal izateko. Eta goizean goiz Beasainen izan da Akitaniako ordezkaritza abiadura handiko trenaren lanak ikusten hain zuzen ere Ana Oregi sailburua izan da eurekin. Eta bertan zera azaldu du Ana Oregi sailburua, hauxe proposatu dio Espainiako gobernuari lanak aurrera egin dezaten Bizkaian eta Araban, Gipuzkoan aukeratutako ordaintzeko bide bera erabili dezatela, hau da lanak jaurlaritzak bultzatu eta ordain ditzala eta ondoren kupoaren negoziazioaren ondoren jaso dezala jaurlaritzak aurreratutako dirua. Zain gaude, ikusi behar dugu, badakizue denok zelan dago gobernu espainola ere murrizketekin, eta baina Ana Pastor ministrak ere esan zigun, beraientzako hau estrategikoa dela. Orain, uste dugu, hori ikusi behar dela ekintzetan.